Angel Lertxundi, Eskarne Mujika Gallastegi liburuaren itzultzailea eta ni neu. Baina, txandan arituko gera Eskarne eta biok nire tokian, hemen bi bakarrik egoteko, bakizue, garaiaren modak eta bete beharra. Nik aurkezpen hau edo honi hasiera emateko esker emate bat, egin behar dut, lehenik eta behin, eta da Angel Lertxundiri handuri eskerrak ematea. Gaur liburu hau aurkezteren arrazoia izan zen berak niri jarritako erronka, eskaintza moduan jarritako erronka, berak ohi duen bezala. Eskarne Mujika Gallastegi, Alemaniarentzako 3 liburu itzuli ditu, orain arte, hau da laugarrena, lehendabizikoa hor, ikusten dezuena, kuaderno handia. Horrez gain, Eskarne Mujika Gallastegik itzuli zuen guretzat aurrena atzo, oker ez banago, eta ondoren berdin dio. Atzo, literatura unibertsalaren sailean, garai hartan Alberdaniak eta elkarrekin egiten zutena, egiten genuna, eta berdin dio berriz Alberdaniarentzat. Beraz, hori dana jakitun, horren danaren jakitun, handuk erronka hori botazean, eta nik Alberdania esker guztiak eman nahi izkio. Hala dalako, harri bitxi bat dalako, liburu hau zentzu guztietan. Bi bat urte edo, ohitura dugu Bego Montorio hemen dago gurekin. Eskarnek eta hiruok bazkari pasa bat egitea. Eta, hartaz eta ontaz jagutea. Eta Eskarnek, nola lehen 3 liburu itzulia zituen Agota Kristofena, planteatu nion, erronka moduan, ondo esan du Jorge, erronka moduan planteatu nion berari itzultzea, bera zela egokiena, itzultzaile egokiena, bera zela. Hori egiteko. Eta alatan, geratu ginen, 3 geratu ginen. Itzultzeko eta prest geundela gero bere lana zorrotz begiratzeko. Alegia lan gutxi hartu genuen bagenekielako. Ez genuela lan handirik izango. Liburu handi baten aurrean gaude bai. Originalean, lan alfabet frantsesez, lan alfabeta gaztelaniaz, logikoena euskeraz analfabetoa deitzea zen, naiz eta genero gora bera izan izenak gaztelaniaz eta frantsesez garbi ikusten den bezala, garbi eratzen den bezala emakumetasuna, euskerazkoan barnean daude aukerak. Zeren liburuan zehar mintzo den idazlea, Agota Kristof, ez baitzen analfabetoa hungarieraz 21 urterekin. Ordurako poesia eta antzerki idatzita zegoen, hizkuntza horretan. Hungaria eta bertako hizkuntza atzean utzi behar izan zituenean, diktadura komunistatik ihesi, orduan bihurtu zen Suizara iritsitakoan analfabeto. Adopzio hizkuntzan zen analfabetoa. Frantsesez ikasten 5 urte pasatu eta gero, irakasleak esaten dio Kristofi. Oso ondo hitz egiten duzu frantsesez. Zergatik zaude hasberriekin? Eta Kristofek dio, ez dakidalako irakurtzen eta idazten. Analfabeto naiz. Iletratu bat, alegia. Idaztera eramaten gaituen lehen bulkada, beti mimetikoa da. Idazten dugu, zerbait gustatu zaigulako, eta eredu bat hartu dugulakoan. Eta idazten dugu, hura imitatzeko. Irakurtzen duguna imitatzen dugu, gustatu zaigun autorea bezalakoa izan nahi dugu.
Baina pixkana, zure ahotsa entzunara zen nahi duzu, ez irakurri berre duzun autorearena. Baina hain gazterik zure herria eta zure hizkuntza atzean utzi dituzunean, ze gertatzen da? Agota Kristofik gertatzen zaion bezala. Liburu honen azken atalean ematen digu argia. Honela dio. 5 urte ikasten jardun ondoren, irakasle horrek esaten dion hori esan ondoren, handi 2 urtera, frantses ikasketen agiria jasotzen dut. Ohorezko matrikula lortuz. Punto. Otzuz. Irakurtzen dakit. Berriro irakurtzen dakit. Lehen jakin nuen idazten, berriro irakurtzen dakit. Irakur ditzaket Victor Hugo, Rousseau, Voltaire, Sartre, Camus, Michaud, Francis Ponce, Sade, nahi dudan guztia frantsesez. Eta baita egile frantsesak ez izan arren, itzuliak izan direnak ere. Aranola Faulkner, Steinbeck, Hemingway. Denean, liburuak. Behingoz niretzat ere, ulergarriak diren liburuak. Hori dio, eta hortxe bukatzen da, bere konkista. Deskribate daitezke garaipena eta poza, hain modu kontenituan, minimalki, garaipena eta poza hitzak aipatu gabe. Liburutxo honek 2004an ikusi zuen argia. Hau da, autorea hil baino 6 urte lehenago. Bertan, bere bizitzaren une desberdinak kontatzen ditu 11 kapitulotan, modu labur, bezain indartsuan kontatu ere. Haurtzaroa, herri txiki batean igaro zuen aita amen-etxean 2 nebekin batera. 4 urte zituela, gaixotasun sendaezin bat harrapatu zuen, eta betiko markatuko zuen gainera, irakurketa. Inolako zalantzari gabe, haurtzarokoa izan zen haren bizitzako garai sasoirik zoriontsuena. 14 urterekin hiri batera joan behar izan zuen. Estalinismoak gazteak doktrinatzeko sortu zituen barnetegietako batera. 4 urte zituen. Han ezagutu zituen disiplina militarra, libertate eza, lehen hizkuntza arrotz inposatua, errusiera, familiaren sakabanaketa, zorigaitza izbatean esatearren. Gordean eta altzuen guztietan irakurri egiten zuen. Eta idazketa sekretu batez, poemak osatzen zituen iragan galduari buruz. Hantxe ezagutu zuen halaber, pobrezia galanta. Lehen hautek ere bai, baina ordikoa gehiagizko izan zen. Eta sos batzuk edo jan apurren bat lortzeko esketxeak idatzi zituen, gero barnetegian eta eskolan antzesteko bizpahiru lagunekin. Saririk onena baina, barre eragiteak ematen omen zien, izan ere oso garail grisa ziren orduko haiek. Barnetegitik irten ostean, fabrika batean lan egin zuen alfombrak tindatzen. Lana gogorra omen zen. Lortu zuen hala ere, poema batzuk argitaratzea literatura aldizkari hungariar batean. Garai hartan ezkondu egin zen oso gazterik, 19 urterekin. Handik gutxira, herria gobernuaren eta komunisten aurka altxatu zen, baina Sovietek matxinada eragotzi zuten eta berehala etorri ziren errepresaliak. Hildak ugari eta jende asko eta asko Sovietar Batasunera deportaturik. Senarra atzituko zuten beldurrez, bikoteak alabatxo hartu eta Austriara joatea erabaki zuen. Nahiko hurbil bizi ziren Austriatik. Iesa, muga. Muga iragan beraz eta Austriatik Suitzara joan ziren, eta hantxe bizi izan zen Agota Kristof hil zen arte.
ezkortasun beltza darie haren lanei. Damu omentzen, Hungaria utzi izanaz. Bere editoriari esan zion nahiago zuela 2 urte presondegi sovietar batean eman izan balitu eta ez erloju fabrika suitzar batean 20 urte lanean. Oso latzak egin zitzaizkion Altzairuzko jalaren alde honetara etorri zeneko lehen urteak batez ere. Dena arrotz zitzaion. Deserriak zauri sakona egin zion. Deserroturik sentitzen zen. Familia galdu zuen, herri baten parte izateari utzi zion. Ezin zen bere hizkuntzan bizi. Erdidi eginda geratu zen betiko, alienatua, iraganaz gabetua. Erbestean, eguneroko bizimodua goibela zen agota kristozentzat. Itxa eta hutsa, beti berdina, esperantzarik gabea, bakartia eta hautsia. Errimina eta iraganaren nostalgia gainditu ahal izateko idazten hasi zen. Babesa hartu zuen herrialdeko hizkuntzan idatzi ere, frantsesez. Hura ikasten zuen heinean. Horretxek salbatu omen zuen. Idatzi behar zeukan bizirik iraungo zuen. Horietan zehar, horrelakoak kontatzen dizkigu bere ohiko historia. Esaldi zintia normalean, zehatzeak, erosioak, eta hala ere, mukimenara egiten du tarteka poesia zipizturen bat, ironiazko ukituren bat, bakartasuna, literatura maite zuen, liburuak maite zituen. Ez zuen nahi ordea, literatura munduko jendearekin baina idatzi gabe ezin zen bizi. Liburuan honela dio. Ziur naizela ere idatzi egingo nuela, berdin dio non, berdin dio zein hizkuntzatan. Literatura zuen, iesa eta aterpea.